Ama auzuri eskeni, gabe enengo kelasai, Xabierren semea naiz, ta Pilirena ere ba. Batetik dakat betetasun sensazio desentekoa, ba, bueno, finala luze juntzan, bertso asko juntzian, eta bertso, bueno, batez ere erditik aurrea bertso desentekin gustoa gelditu nintzen, nahiko aseta, horren poz horren betetasuna daukat, eta aldi berean, ba, nekea, ustu sensazioa, eta, bueno, fase bat itxidan sensazioa. Bai, sensazio daukala, ilun bentzegon publikoak etzula ikusi niz ze pozin egon, eta oso pozin egon, baina aldi berean ikusten nun evento bat zegoela, evento horrek zeremoni bat zeukala, ordena bat zeukala, bukarako agurra bukatu behar nula, eta ezin nintzala ahotsari batekin gelditu agurran erdian, eta orduan, final guztia pasan horako kontentzio ariketa bat egiten, eta ospakizunare oso ederra izan zen, baina ni pixkat hanka bat barruan pasan hon, da beste hanka bat nire emoziotan. Bertsolaritzari txapelketa batek zerbait aportatu behar dio, ba, aportatu behar dio belaunaldi berriak txertatzea, aportatu behar dio lurraldean pixkat eraurekatu baten zabaltzea, genero perspektibatik ere oreka bat edo ekarri behar du txapelketak, eta bai ikuspegi hori ere ukietela txapelketan zehar. Finalean saiatu naiz hori kentzen, gero ingoitu irakurketa bie, baina bueno, pixkat bai bertsolaritik heldu nahi niola finalari. Eta igual egia da, arratsaldea aurrera joan arte enula lortu bertsolaritik begiratzea finalari. Nik uste finala bera ez zela parekidea izan, txapelketa ez zelako izan, nabarmen. Bueno, kopurutan hasita, uste txapelketan oso nabarmena dela batez ere hasieran ze kopuru zeuden. Baina enuke jakingo esaten, baina laro egi gizonezko eta mazazpi emakume horako zerbait izan kopurua. Udaberrian, eta kopurutatik arago ere usteet, oraindik ere ze gai jartzen ditugun, nola heltzen diagun gaiei, bertsolarien artean harremanak nolakoa dian, usteet hor kualitatibok ere baduela pausoak emateko, eta bueno, finalean bertan ere oraindik nabaritu zala hori, nola hartzen gaituen publikoak, bertsolari bakoitza nola epaileek ez publikoa berak nola epaitzen duen, hor badago, bueno, zer hobetu oraindik badago, agia pausoak ematen, baina bueno, gauden puntuan gaude oraindik. Ondera lau urte etzen posible, atzo gertatu zena, baina uste, hemen dit lau urtera atzo gertatu etzian gauza batzuk, gertatu beharko luketela. Txapelketan izen eman un momentutik, banekin belaunaldi berriekin nahituko nintzela, bertsolaritza intrinkoa ez den lekutako jendearekin nahituko nintzela, eta emakumeekin nahituko nintzela, eta diskursoz hor berrikuntzak etorriko ziala. Justu nahi nuen azan, nerekin kantatzezun jendeak eukizezala espazio bat, bere aportazio hori egiteko, nire funtzioa hori zala pentsatzen nun. Eta alde hortatik bereziki guztua nago, Oianarekin, Amarreko Txikian egindako lanarekin, ez bakarrik bertxoekin. Guztua nago, momentu baten nahiko gotzen egon, eta han eta bainat kantaria iziala Oianan ondora joan nintzen. Oianak beak ikusi nindun hotz eta beak altxan nindun. Altxa ginean eta kantuan hasi ginean berak keinu bat intzian gai honi positibotik helduko diogu. Kantaria ginen bitartean ere bertso eta bertso tartean elkarri begiratze genion da berak esatezean ondo egia. Eta bai, sensazio horrekin gelditzen ez. Ariketa bezala, ez dut uste nire bertso aldi honena izan zenik, baina hor sentitu nituen gauzak beste bertso alditan nituen sentitu. Bai, ikusten nula amildegi bat aitaren ondoan agertuko nintzela argazkian, eta ama zala egunerokoan horri uste ziona, eta kolektiboki erabat merezitako bazen aitaren aitortza, baina personalki oreka baten falta bai somatzen nula, edo amildegi bat somatzen nula aita jasotzen ari zenaren, da ama jasoko etzuenaren artean, eta nire buruari lizentzia eman nion, amari eskaintzeko. Uste nire amari eskaini niola, baina bertsoari askoren amak ibili izan diala gurea ibili izan den bezala. Igual garai baten bai, baina gaur egun nahiko nabarmen ustez, ilunmen bertan ere ikusi zela, jendea norekin gelditu zen, batzuk batekin, besteak bestearekin. Ustez hor ikusten da, bertso ona zer dan da zer ez dan, akordio hori ja diversifikatzen ari dela, ustez oso positiboa dela hori. Baina txapelketak ezin duela denaren ordezkari izatearen ardura hori hartu. Hor hobetzeko daukagula zerbait, eta gero
nabarmena leia kontestu baten genero perspektiban zer hobetu desente dagola. Finala parekidea izan dela esan dugu, baina bueno, kopurutan aipatu dugu. Eta gero, uste nola epaitzen den bakoitza, publikoa nola hartzen duen bakoitza, bertsolaritzak ze eskatzen dio bertsolari bakoitzari, uste ikaragarri aldatzen dela genero perspektibatik. Uste, oen dela lagurte gertatu ezien gauza pila gertatu dela hortik ere txapelketa honetan, baina ez dakit txapelketari eskatu behartzen aldaketa horiek gauzatzeko gune izatea, edo beste leku batzutan gertatuko dian aldaketak gero txapelketan azalduko diren. Nire aldetik antolatu guntzan nahitu dian guzti eta bueno, eskerrak, zorionak eta uste oso ondo joan dela txapelketa eta bere helburua bete ditula, baina uste dut txapelketak bakarrik bertsolaritzaren garapena bermatu dezakenik, eta uste hor imaginazioari tiratzea dagokigula eta bueno, bertsolaritza oso leku honean dagoela, baina jauzi kualitatibo bat emateko momentuan gaudela.